etxean bezala sentiarazi nahi ditut besterik ez. Gaur bertan nik neuk kendu ditudan kontsumo handiko mobilekin alegia. Energia kantitate txiki bat lortu nahi duzu energia mordoa erabiliz. Bueno, baliteke. Klasifikazio sexual hori, arra eta emea bakarrik faltsua da. Baina zu fisikoki emea zara. Bueno, fisikoki emea naiz, edo ez. Konturatu nintzenean, zeozer nahi izan banuen izan zen, ez engainatzea. Eta guzurretan ez bizizatea, eta horregatik hain zuzen esan nion. Lehen da bizi, bai, Ainhoa. Eta gero, semeari eta alabari. Talde honen berezitasuna da, publikoki gay aurkezten diren jentea dagoala. Camaleons leones en la cama esaten dan bezala, ez da broma horrekin hasi ginen. Eta lehoiak zelaian ere bai? Zelaian berdin. Ahí dentro entras igual de fuerte, te pinten las uñas o no te las pintes. Aniztasun sexuala enpresa mundura iritsita dago? Aniztasuna iritsita dago badagolako. Askatasuna zoritxarrez ez dago. Kosta egin zitzaizun? Esatea zure inguruan edo zure familiari? Ez, baina onartu behar dut ere, kontrako jarrerak ere bosta zuela zitzaidan. Batzuk dakaten diskurtza da, ni lesbiana baldin bana, ez nire bizitza pribatu da eta ez diot inori kontatu behar. Ja, baina zure kasuan gogorragoa bezala da, ez? Nahi askotan galdu dibe, baina zalde gauzu eta lesbiana baten artin lesbiana bat. Emakume bada, eta nik gizona naiz. Gure gizartean gauza batzuk oso errex entzuten ditugu eta oso errex barneratzen ditugu. Eta horrek min asko egin dezake kolektiboari. Gu psikiatriako manualetan ertetze dugu. Esaten diegu gure gaztetxuei normala izatea heterosexuala izatea dela. Eta hori ez da egia.